Badokek 15 urte egingo zituela jabetu ginenean, segituan pentsatu genuen ospatu beharreko zerbait zela. Musikaren inguruan, euskal musikaren inguruan irudikatzen dugun komunitate hori biltzeko aitzaki eta aukera ederra izan zitekeela. Hainbat musikariri beraien ekarpentsua egiteko eskatu genien, animalia bat aipatuko zuen edozein kanturen bertsioa eginez, hainbat eta hainbat dira euskal kantagintzan. Eta horietako bat aukeratu zuten bikoteka, eta gaur hemen Hendaian Borderline fabrikan izango ditugu. Orain eguerdian ahots hutsez eta harkaitz minerra hariko dira, eta gero mokadutxo baten ostean festari amaiera emango diogu. Ibon RG arituko da lehenbizi, kontzertu ohiko bat emateaz gain, badokerako sortu duen bertsio hori ere eskainiko du. Eta festari amaiera Ibilbedi, talde naparrak eta Kelepo, Alejo Orbegozo zestoako musikari elektronikoak emango diote. Bakoitzak berain repertorioaren zati bat eginez eta gero elkarrekin badokerako sortutako Xori Erresinula kantu klasikoren bertsioa eginez. Eta hoxe gure asmoa da komunitate hori nolabait gorpuztea gaur, ondo pasatzea, eta euskaraz egiten den musikak duen aberastasun guzti hori erakustea asko baitauka erakusteko. Agaztaina asko nadar, atzetik saguka arratoia, aikuste ituzten kondara, jate ituztela esaten dute, lehengoko guraso zara. Aspaldi ezagutzen dut Badok plataforma eta atxemaiten dut bikaina dela. Ekarpen handia ekartzen duela Euskal Herriari, nolaz euskal musika ezagutazteko eta dena plataforma batean biltzea. Eta musika erakasle izanik ere, tresna hori erabilgarria da justuki ikasleak transmititzeko eta erakusteko zonbat gauzak ateratzen diren egunero Euskal Herrian eta balorizatzen du justuki bakotsak egiten duen musika edo sortzen duen guzia. Badokatik ez baldin mazan izan, Ibilbediko jendean nuen ezagutuko. Izan zen sorpresa niretzako, estilo musikala oso urruti daude, bai nik elektronika mundutik juten naiz, eta izan zen niretzako sorpresa bat, egia zen erregalo bat, behatek ezagutzen dituen, eta musika behatena entzun nuen, eta bastante fan naiz. Baina hori izan zen aukera bat, behatekin laboan modlaketa bat iteko, eta behatekin lan egiteko, egun batzuetan, eta izan da marabila bat.